Lanasko. Bai, lanasko. Proiektu honek dekoz, komponente bidekoz proiektu honek. Bata, lana, da beste da ilusioa. Horrek, komponente bideko. West and then 19 kilometers north. How far is the ship from the port through the diagram? So you are here. 22.4. Bueno, aipatzen proiektua gehien bat kokatzen da beste gogoeta estrategiko zabal batean. Orain hiru lau urte hasi ginen plan estrategiko barriarekin eta puntu bazan metodologikoki aldatzeko nahi genuan euki edo egoan metodologia geletan eta horretarako pentsatu genduan konektibismoa eta metodologia barrietan oinarrituta dispositibo digitalak aukera ematen duela hortik salto bat egiteko, ez bakarrik dispositiboa, baizik eta dispositiboa ze hezkuntza motaren aldaketari zerbitzura nahi genuen. Eta horretan hasi ginen edapena egiten, ikasten, lehenengo urtean 11-12 urtean bisitatu genituen hainbat ikastetxe estatu mailatik, Madrileti, Bartzelonatik eta hainbat lekutik. Eta horretan oinarrituta bigarren urtean, 12-13 urtean hasi ginen proiektu berrien edo berriztapen proiektuetan apoio modura aipaza erabiltzen. Gehien bat aurrezkuntzan inteligentzia nitzen proiektuetan lagungarri bezala, primarian science asignaturari apoio modura eta DBH-ean proiektu linguistiko bateratuari lagungarri bezala. Hori pasan ikasturtean izanik eta ondo ebaluatuta izanik, aurten pentsatu genuen one-to-one urratza igortze. Hau da, laugarren mailatik hirugarren mailara, ikasle bakoitzak izan alduen dispositibo pertsonalizatua, eta hortik oinarrituz beste metodologi batzuk eta beste metodologiak inplikatu proiektuen bidez geletan. Horrelako proiektu bat martxan jartzeko, kontuan eukeman ditugu batez ere lau aspektu, lau ardatz. Lehenik eta behin da, ondo jakitea zertarako nahi ditugun horrelako dispositibo elektronikoak gelan txertatzea, ezta? Orduan, ez dira portatilak, ez dira netbookak, dira tabletak. Eta tabletak ditu bere abantaiak eta bere desabantaiak ere bai. Orduan, jakin behar dugu oso ondo zeintzu diran bere abantaiak, pedagogikoki horrek aprobetxatzeko, metodologikoki ikasle planteatzen dizkigun aspektuak, dispositibo horrek ahalik eta gehien aurrera eramateko, eta purtsu bat aldaketa metodologiko hori errezago gauzatu alizateko. Orduan lehenengo ardatza hori da, jakitea zertarako nahi ditugun dispositibo horrek txertatu, eta aldaketa metodologiko horretan zelan lagunduko dozkun oso ondo osnartuta ukitza eta erabakitzea. Bigarren ardatz bat izango litzateke, jakitea eta erabakita ukitzea zeintzuk diran audientzia bakoitzak, familiek, ikasleek, irakasleek, alde zerretik ezagutu beharreko informazioa. Familiari informatu behar zaio, formatu behar zaio, ikaslei abisatu behar jake, eta irakaslei ere abisatu behar zaie, eta formatu behar zaie.
Ose, azkenean, eurak dira proiektua aurrera garatuko dutenak, aldaketa metodologiko hori garatuko dutenak. Baina gurasoen parte hartzea ere ezinbestekoa da. Orduan, gurasoak ondo informaturik ukitzeko, web horri bat ukitzea ezinbestekoa da, praktikamente. Baina horrez gain, oso ondo jakin behar dugu gurasoak ere proiektu honetako ardatz klabe bat direla, eta beraz gurasoak ere formatu behar ditugula. Eta formatu behar ditugula, ikastolak enfokatzen duen aldaketa metodologiko horretan apoio moduan erabili ahal izateko. Segurasoak ez baditugu aliatu moduan, galtzen dugu hor punto fuerte bat.